Errusiak Nord Stream bat gasbidea itxi dio Alemaniari aurreikusitako mantentze lanak egin behar dira Nord Stream bat gasbidean eta Alemaniako gobernua beldur da Moskuk aukera baliatuko duela berriro ez irekitzeko teorian uztailaren 21 dira lan horiek amaitzekoak eta orduan hasi beharko luke gasak berriro Baltikoa Nord Stream baten bidez zeharkatzen kontra esanez betetako joko batean murgilduta daude Europako Batasuna eta Errusia. Ukraina inbaditzagatik Europar Batasunak Errusia zigortu nahi du eta badaki zigorrik handienetako bat dela haren gasa erostari uztea, baina hori egin ahal izateko aurretik bere gas biltegiak bezain beste bete behar ditu neguan etxeak berotzeko, fabrikek funtzionatzeko eta argindarra sortzeko nahikoa gas egon dadin eta horretarako ia derrigorrezkoa da Errusiako gasa etorkizun ez oso urrun batean erosi nahi izango ez duen gasa. Kontra esana du Moskuko gobernuak ere gerra ekonomiko bat deklaratu dioten herrialdeak gasez hornitzen ari da, haiei laguntzen berarekiko mendekontasuna behin betiko hausten, baina aldi berean gas horrek ematen dizkien diru sarreren beharra dauka, bere kutxak betetzen dituen iturri nagusienetariko bat baita. Arratsaldeon guzti gasik gabeko negu baten aurreikuspenaz mintzo dira Europan, ez baian da baina, ea prezioak gehiago puzteko aitzakia izan daiteke. Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari entzun. Kontua ez da bakarrik ea gas nahikorik egongo den, ze gerta daiteke Errusiako gasa ez etortzea eta beste leku batzuetatik nolabait ere eraman ahal izatea. Baina kontutan eduki behar da mundu mailan dagoeneko eskaintza eta eskaria dagoeneko tensionatuak daudela eta horrek ere mundu mailako prezioen igoera bat ekartzen duela. Eta agian Europak prezio kontu bat izango da, hau da, datorren neguan gasa egongo da, baina oso garesti mantenduko da, baina gero ikusten ari garen moduan beste herrialde batzuk bai gelditu daitezkeela erregairi gabe edo gasi gabe ikusten ari garen moduan, ezta. Eta prezioak izpide tarifa arautua duten bezeroentzako argindarraren prezioak €100 gaindituko ditu aste arte honetan martxotik lehen aldiz, pularen kostua eta gas enpresentzako konpentsazioa barne, elektrizitatearen merkatu iberiarreko operadoraren azken datuen arabera. Atzo, astelehenean, €98 zen prezioa, ala batez besteko prezioa uneko bat, kakots €53 igoko da gaur atzokoaren aldean, megawatt orduko 303,07 eurora arte. Gaueko 9:00 10:00 izango du kostu handiena argindarrak €101 megawatt orduak eta gutxienekoa €123 goizaldeko 4:00 5:00. Bestaldetik Gasteizko Mercedes lantegiko zuzendaritza eta langile batzorra bilduta daude gaur goizeko 9:30 lan hitzarmena berritzeko negoziazioari berriro heltzeko zuzendaritzak joan den ostegunean eten zituen elkarrizketak eta azpimarratu zuen ez dela beharginen ordezkariekin berriro batzartuko lan uzteak mantendu bitartean, ala baina biharamunean sindikatuei jakinarazi zien prest dagoela 6 gaueko lantxanda ezartzari uko egiteko eta gaurko bilera batera deitu zituen sindikatuak. UGT, Comisiones Obreras, eta PIM sindikatuek joan den astean utzi zuten bertan bera greban elkarrizketa errazteko asmoarekin laklabek eta esekak berriz asteazkenerako, osteunerako eta ostialerako deitutako lanuztei eutsi zien. Dena dela zuzendaritzak keinu bat egiten badu grebak bertan bera uzteko prest agertu dira. Hainbat greba egun burutu dituzteia da eta enpresak 6. gaueko txandari uko egitea ez dinbestekotzat jotzen duten sindikatu guztiek akordio bat lortzeko. Horren bestez ikusteke dago gaurko bilera zertan bukatu. Enpresak beti bezala gurekin irtuzen negoziatu nahi, behintzat guk prozatu dugunari esesko eman diote, eta oin UGT Komisiones ekintza eta PIMek proposamen bat helarazi dio enpresari, eta enpresa receso bat eskatu du begiratzeko eta erantzun bat emateko. Orduan beste receso batean gaude, eguneko 4. do eta zai, pero ematen du gaur bukatuko dela. Gauza korrela gizartaloan ere bada albisterik, atzo arratsaldean tamaina handiko bi sute piztu ziren Araban, bata Gasteizko Mendoza kontzejuaren inguruko lursail batean eta bestea Garaion, baina dagoeneko kontrolpean daude biak, Mendozakoa erabat itzalita dago eta Garaiokoa berriz guztiz amatatzeko lanetan ari dira oraintxe suhiltzaileak. Kiskaitako lursaiei eta eragindako kaltei buruzko informazio xeagoan ematekoa da gaur Arabako Foru Aldundia, hala ere Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakitera eman duenez,
gutxienez 40 hektarea kiskali dira. Mendozako sutea guzta biltzeko makina batek eragin zuen suhiltzaileek atzo esan zutenez, berehala zabaldu zen Iruña oka aldera izteak bultzatuta, eta horrek sorturiko kea Gasteiztik ikusi zen oso nabarmen. Herrialdeko beste sua garaion piztu zen, Mendixur herrian Uribarri-Gamua urtegitik gertu. Arabako Foru Aldundiak esan zuen Mendozakoa baino are handiagoa zela garaioko sutea. Aguraingo suhiltzaileak joan ziren sua matatzera eta laguntza eskatu zieten oinatikoei, kontrolpean da orain. Sexu erasoen salaketa errenkada etorri da asteburuan. Eraso egin zietela salatu dutela emakumeek Iruñean, Tolosan, Baionan eta Biarritzen, eta beste bik horixe bera egin dute gaur Gasteizen. Babes zibilerako batzordeak jakinarazi duenez, Iruñeko sexu erasoa Mendillorri auzoan izan zen eta Foruzaingoa gertatutakoa ikertzen ari da. Enrique Maia herriko alkateak ere baieztatu du erasoa eta udalak erabateko gaitzespena agertu du adierazpen batean. Nafarroko gobernuak ere gaitzetsi du erasoa Berdintasunerako institutuaren bidez. Ez dira kasu bakanak adierazi dute eta nabarmendu gizartean emakume eta gizonen artean dagoen desberdinkeriarekin islarik gordinena direla. PSNek ere erabateko gaitzespena adierazi du eta elkartasuna eskaini die biktimarietaren senidei. Erasoaren aurrean Iruñerriko mugimendu feministak elkarteratza deitu du gaurko arratsaldeko 5 herrietan Gazteluko plazan herri txistualdia egingo dute. Bestetik Ipar Euskal Herrira salto brebetako azterketak euskaraz egiteko pario Euskal Herrian ez ezik beste lurralde batzuetako hizkuntzak gutxituetan ere egin dituzte ikasleek. Hala Bresola sareko 54 izan dira joan den ostiralean historia geografiako azterketak katalanez egin dutenak. Kalendreta sarean 74 ikasleek okzitianeraz egin dituzte eta Diguan sarean diren beste 217 bretoieraz. Euskal Herrian berriz 252 izan dira euskaraz egin duten ikasleak. Horiei guztiei eskola elebidunetan azterketa hizkuntza gutxituan egitea hautatu dutenak gehitu beharko litzaizkieke. Bada gaur asteartarekin Euskal Elkargoak Baionan duen egoitza nagusian brebetako azterketa euskaraz egin zuten Saskako ikaslei zentzetako emaitzak eman dizkieten. Gisa horretan erakundak bere sustengua adierazi dio azterketak euskaraz egitaren aldeko aldarrikapenari. Ekimenaren ondorioz aritu da gurean Erremundegi kazetaria entzun. Joan den astean antolatu zuten zuzenketa Euskal Elkargoaren babesarekin, jakin behar da azken urteetan sortu den gatazkaren ondorio bat dela, eta gaur berean ere Peio Jokazugia Seaskako lehendakariak biziki ongi esplikatzen zuen. Blokeoa sortu da eta blokeo hori hausteko ekintza simboliko bat izan da, baina Peio Jokazugiak zion bestela, simbolikaz harago joan behar da gai honetan, eta naiz eta argazkia polita izan, naiz eta argazkiak erakutsi Frantziako Hezkuntza Ministerioaren argumentuek ez dutela inolako kanorerik, ez dutela inolako funtsik, pauso batzu aintzenago ere joan beharko da ondoko hilabete eta urteetan, simbolikan ezin delako delitu. Eta lehorra buruekin bukatzeko iparraldetik mugitu gabe beste kontu bat 2 urteren ondoren bueltan dira Baionako bestak eta urtebetetzarekin itzuliko dira. Gainera egin zuzen ere 90. urte hurrena ospatuko dute. Aurten ala, hilaren 27an abiatuko dira bestak eta txupinazo denboran eskerrak emango dizkieten osasungintzarloko langileei eta era berean haiekin batera izango dira Baionako herriko etxeko balkoian bertan Baionako taldeko errugbilariak. Hilaren 31 bitartean izango dira bestak eta egun horietan 9 markadako bidea ospatzea dute helburu, azken 2 urtetako etenaldiaren ondoko berrabiaratzearekin batera. Baionako besten programazioa aurkeztu zuten atzo Baionako auzapez Janrene Etxegaraik, besta komiteko lehendakari Henry Laukek eta kultur arduradun Ibez Ugaldek Jan Dauger estadioko frontoian. 5 egunetan aurreko urteetan antolatutako ekitaldi batzuk berreskuratuko dituzte batetik eta ekitaldi berriak ikusialko dira bestetik. Itzuliko diren ekitaldien artean lehenik aipatzekoa da danborra da. Baionako hainbat peinetako kidez osaturik, bestak peinak bultzaturik egingo du itzulera handia. Berrikuntzen aldetik ordea, orain eta urtebetetzaren harira, 90 kobreren kontzertu bat izango da, adibidez, laster xehetasun gehiago. Baste arteko lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkeria heltzeko unea. Errusiak Nord Stream bat gasbidea itxi dio Alemaniari. Udane Arbeo kazetariak emango dizu jarraian xehetasun gehiago adi. Alemaniaren energia iturrietako bat koloka dago. Errusiak Nord Stream bat gasbidea itxi dio herrialde alemaniarrari.
Alegia Errusiako gas esportatzaileak Gazpromek Alemaniara doan Nord Stream bat gasbideko giltza itxi du. Hasiera batean mantentze lanak egiteko eten dute gas hornidura. Atzera begira jarriz Errusiak joan den ekainean gas horniduren ondoko bi murrizketa iragarri zituen Nord Streamen bidez. Lehenengo 40%koa eta gero 33%koa, turbinen azterketa teknikoren batean izandako arazoa medio. Printzipioz Errusiatik Alemaniarako horniduraren etenaldi hori 10 egunez luzatuko da, uztailaren 21 goizeko lehen orduan berriz haste aurreikusita baitago. Baina Alemania orain beldur da ea Errusiak behin betiko eteten duen, izan ere larrialdi egoera jarriko luke. Egoera gainera hainbat parametroren araberakoa izango litzateke. Hala nola Alemaniako gobernuak zein azkar eskura ditzakeen gas likidotuaren terminalak edo pertsona bakoitzak zenbat gas aurreztu dezakeen. Bitartean Austriak eta Italia jakinarazi dute Gazpromek hornidura murriztu diela. Zein da ordea arazoaren muina? Ukraina inbaditzagatik Europako Batasunak Errusia zigortu nahi duela eta badakiela zigorrik handienetakoa dela haren gasa erostari uztea. Baina hori egin ahal izateko aurretik bere gas biltegiak ahal bezain beste bete behar ditu neguan etxeak berotzeko, fabrike funtzionatzeko eta argindarra sortzeko nahikoa gas egon dadin. Eta horretarako ia derrigorrezkoa da Errusiako gasa, etorkizunez oso urrun batean erosina izango ez duen gasa. Bien bitartean Errusiak gerra ekonomiko bat deklaratu dioten herrialdeak gasez hornitzen ari da, haiei laguntzen berarekiko mendekotasuna behin betiko hausten. Baina aldi berean gas horrek ematen dizkien diru sarreren beharra dauka bere kutxak betetzen dituen iturri nagusietako bat baita. Testuinguru honetan hornidura arazoek asko garestitu dute gasa Europako merkatuetan. Duela urtebete 21 euro ziren eta duela hilabete berriz 85 euro. Ordutik haren prezioa bikoiztu eginda neguan Europan gas eskasea egon daiteken beldurraren ondorioz. Eta energiaren bueltakoak horrela gaizalatuta, Iruñera egingo dugu salto orain Sanferminei heltzeko kolpeak asko, baina adarkada bakarra horrelakoa izan da 2022ko Sanferminetako 6. entzierroa arriskuak izateko ospea duten, Badajozko Jandilla ganadutegiko zezenek, hango zezen batek hil zuen entzuten ere lagun bat azkenekoz 2009ko Sanferminetan, baina beraien ohiko abiaduran egin dute Iruñeko zezen plazako Urkulluetarainoko bidea 2 minutu eta 20 segunduan Miriam de la Mata. Bai, gaur Sanferminetako 6. entzierroa izan da eta Jandilla ganadutegiko zezenek oso arin bete izan dute haien ibilbidea, hain zuzen ere 2 minutu eta 20 segundutan. Momentu kezkagarriak ere bizi izan dira gaurko ibilbidean, hain zuzen ere horietako bat hemen udaletxe parean izan da, zezen batek emakume bat harrapatu duenean. Bestelako momentu kezkagarria plazarako sarbidean izan da, gizon bat adarra elastikotik harrapatu dionean eta metro batzuk aurrera eraman duenean. Momentuz eta lehen balantzearen arabera 5 hartatu izan dira, bat adarkatuta eta besteak kontusioekin. Horda aipatu Bulerreuretan ere babes zibilerako batzorrak jakinarazi duenez Iruñeko sexu erasoa Mendillorri auzoan izan zen eta foruzaingoak gertatutakoa ikertzen ari da artean erasoa salatzeko Iruñerriko mugimendu feministak elkarretaratzera deitu du gaurko. Arratsaldeko 5:00 Gazteluko plazan gutxi baliz larunbat gauean ziztadak sentitu zituztela salatu dute. 4 emakumeek Iruñan Sanferminetan ziztada horiek besteak beste zorabiak eragin dizkiete biktimei eta haiek jarritako salaketen arira sumisio kimikoa kontrako protokolo aktibatu dute Miriam de la Mata lankideak emango dizkigu xehetasunak. Bai, Sanferminek ere berri txarrak ekarri dituzte gurera, izan ere lehenengo 2 egunetan 4 atxiloketa egon ziren eraso sexistengatik eta igandean beste 2 salaketa egon zirela jakin izan dugu. 4 emakumek salatu dute Sanferminetan ziztadak jaso dituztela eta horren ondorioz zorabioak. Foruzaingoak ikerketa abiatu du sumisio kimikoko kasu horiek ikertzeko, momentuz emaitzek negatibo eman dute, baino hala ere Enrique Maia Iruñeko alkateak esan du egoera oso kezkagarria dela eta oso adi jarraituko dutela. Atzo bertan ere jakinarazi zen emakume batek bortxatu dutela salatu duela eta Iruñeko alkateak aurreratu duenez bortxaketa hori larunbat gauean izan zen Mendillorri auzoan. Gauzak horrela Iruñerriko mugimendu feministak gaur 5:00 elkarretaratze zaratatxoa antolatu du Gaztelu plazan.
Eta San Ferminen bueltakoekin bukatzeko esan legez poliziak gutxienez 7 pertsona atxilotu ditu azken 2 egunetan Iruñeko Kuria kalean San Fermin eguneko prozesioan udalbatzari eraso egitea egotzita. Igande goizean iragarri zuen Enrique Maia Iruñeko alkateak istiluen arira pertsona bat atxilotu zutela eta egun bereko iluntzan beste 2 pertsona atxilotu zituzten, astelenean atzeman zituzten beste 4 lagun eta beste bati deklarazioa hartu zioten. Maiak dio oraindik ikerketa zabalik dela eta baliteke atxilotu gehiago egotea. Bai, momentuz 8 dira atxilotuak San Fermin eguneko prozesioan izandako istiluetan ustez parte hartzeagatik. Horietatik 4 iruindarrak dira eta bat tarragonarra. Enrique Maia alkateak ere adierazi du ustez udaltzango bati sudurra apurtu dion gizona atxilotuta dagoela eta hurrengo orduetan atxiloketa gehiago egongo direla ere adierazi du. Bada Iruñeko jaialdietatik Baionako bestetara egingo dugu orain jauzi izan ere hilaren 27tik 31 ospatuko dira eta 90. urtebetetzea ospatuko dute aurten hor besteak beste jaien aurkezpenean zehaztu dutenez, txupinazoan omenaldia egingo diete osasun langileei eta Baionako errugbi taldeko jokalariei. Bien sûr, en prenant des dispositions les plus importantes possibles en termes de sécurité, notamment pour faire en sorte que la population puisse faire ses fêtes dans les meilleures conditions possibles. Gaiz aldatuta berriz, Sortuk eta Africa United Nafarroa elkarteak ekimen bateratua egin dute bart Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubian, migrazio politika, ankerrak eta oinarrian dagoen bidegabekeria guztia salatzeko. Melillako tragedian ikusi ziren irudi lazgarri eta bezala dozenaka lagun pilatu dira Santiago zubian lurrean izan da. Horrekin batera Bidasoa ibaia bultzatzen hil diren 9 migratzaileak izan dituzte gogoan ikusi. Nosotros supervivientes desde Iruña ni siquiera estamos a salvo sinceramente. Sabemos que tenemos a la policía encima nuestra. Supervivientes para gritar alto y denunciar esta injusticia y tantas otras, como el complot de los gobiernos occidentales que se apoyan unos a otros para seguir perpetuando su modelo económico, sustentando en las riquezas de África. Esta vez nos trae aquí la situación creada en el Bidasoa, en la frontera impuesta con Francia, porque consideramos que Francia es el cáncer de África. Y es precisamente Francia que nos impide la entrada en su territorio. La misma Francia que campa sus anchas en nuestras tierras y no lo hace de manera amistosa, ni solidaria, ni para buscarse de forma honrada su futuro, como nosotros y nosotras aquí.
Gaur asteartearekin hasi da nazioari buruzko eztabaida diputatuen kongresuan, eztabaida berezia da ezohikoa, eta bertan Espainiako gobernuaren agenda nagusi izan diren gaiak aztertu eta ordura arte egindako kudeaketaren balantzea egiten da. Aurreko eztabaida 2015an egin zen Mariano Rajoy presidente eta Pedro Sánchez oposizioaren buruz zegoen garaian. Oraingo honetan Espainiako gobernuko presidenteak klase ertain eta orokorrean langile izutzen dutan neurri berriak iragartzea espero da. Gaur egungo egoera ezohikoari aurre egiteko horrezkero koalizioa indartuta ateratzea espero duten. Isabel Rodríguez bozeramaileak astelehenean esan duenez, Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria. Berriro ikusiko dugula nola Sánchez saiatuko den bere gobernuko neurriak saltzen eta PP nola oldartuko den horren kontra, ez? Eta azken finean da legegintzaldi osoan ikusi duguna, ez? Egia da, eztabaida honetan, bozeramaile bakoitzak denbora gehiago izango duela bere ideiak azalaretzeko eta esplikatzeko, baina nik ez dut espero berri askorik, ez? Gainera, nik uste eztabaida hau izten dela uztailaren erdian, denok nekatuta gauden momentu batean, bai politikariak eta baita biztanleak ere, azken urteak oso gogorrak izaten ari direlako alde politikoaren artean, eta lehen komentatzen genuen desprestigio horrek markatzen duelako gaur egungo politika, eta nik uste azken finean hori izango dela. Ordea gaur bete dira 25 urte Miguel Angel Blanco PPko gobernuko zinegotzia zauriturik aurkitu zutela Lasarten, buruan bi tiro zituela eta baitu zuen, bi egun lehenago 1997ko uztailaren 10ean Eibarren. Blanco askatzeko euskal presoak Euskal Herriko espetxetara eramateko 48 orduko epea eman zuen erakundeak. Espainiako gobernuak uko egin zion baldintza betetzari eta epea bete osteanetako kidek tirokatu egin zuten, bi herritarrek topatu zuten Blanco oraindik bizirik zegoela. Anbulantzia batean Donostiako erietxera eramazuten, baina hil zen hurrengo eguneko ordu txikietan. Gertaeraren funtsean euskal presoen eta haien seniden aurka eraturiko sakabanak eta politika zegoen. Izan ere, 90ko hamarkadako tentsiogune nagusietako bat izan zen espetxe politika. Bada FM bidea aipatuta eta espetxe politika aipatuta beste kontu bat. 15 gizakate egingo ditu etxerat euskal preso eta iheslarien senide eta lagunen elkarteak abuztuaren 7an Bizkaiko, Gipuzkoako eta Lapurdiko kostaldean. Salbuespen politikari stop, etxean eta bizirik nahi ditugu izango da aurtengo leloa, sare sozialen bidez aurreratu dutenez urtero moduan hondartzetara eramango duten, horrela euskal presoak etxeratzeko aldarria. Kilometroak biderkatuz neurtzen da sentimendua. Politikatik gizarte arlora bueltan, lerroburetan aipatu legez, bisute handi piztu dira azken egunotan Araban, lehena Gasteiz inguruko Mendozan piztu da, guzta biltzeko makina batek eraginda, bigarna berriz, Garaion piztu da, dagoeneko pisuteak kontrolpean dituzte eta testuinguru honetan, bero handiko baldintzetan, Arabako Foru Aldundiak eguerdiko orduetan lanik ez egitea aholkatu du Udane Arbeo. Temperatura altuekin batera zenbait sute piztu dira aste honetan Araban. Lehen sutea astelehen arratsaldean Gasteiz inguruko Mendozan piztu zen, uztabiltzeko makina batek eraginda. Bigarrena berriz Garaion piztu zen, dagoeneko bi sute kontrolpean dituzte. Hori hala, Araba alerta egoeran dago gaur ere, suteak berriro errepika daitezkela aintzat hartuz. Orotara 140 hektare baino gehiago erre ziren. Garai hori dagokionez zerealez betetako 100 hektare inguru kiskali ziren bertan. Bi kasuetan uztabiltzeko makinen lanarekin lotu dituzte suak. Testuinguru honetan Aldundiak suteak saiesteko nekazaritza sektorearentzako gomendio eta aholkuak iragarri zituen iragan astean, bereziki uzta batzen ari den labore sektoreari zuzenduak.
Gomendioen artean bero handiko baldintzetan foru erakundeak eguerdiko orduetan lanik ez egita aholkatu du. Bestalde makinekin bira emateko orduan mozketa plataforma altxatzeko gomendioa eman du, harriekin igurtzia saiesteko. Nola nahi ere kontuan hartu behar da azken egunotan bero handia egiten ari dela. Gaur bertan 35 gradua gaindituko dira txoko askotan. Horiek ala alerta horia piztu du larrialdi zerbitzuak, su arriskoa dela eta bihar ia Araba osoan alerta laranja ezarriko dute muturreko temperaturak medio. Nafarroako gobernuak ere basoko sutengatiko larrialdi planaren lehen maila aktibatu du astelehen honetan. Bero boladaren eraginez garrak pizteko arriskoa lurralde guztian handia dela ohartarazita. Horrez gain Nafarroako gobernuak gogora ekarri du nekazaritza eremuetan basoetan eta larreetan makinen erabilera murriztuta dagoela. Hain justu udako bigarren bero boladan sartu gara. Temperatura altuak Euskal Herri oso astintzen ari dira, baina barne aldean nabarituko dute gehien, eta maksimoak 40 gradu ingurukoak izango dira asteburu honetan. Eta albistegia bukatu baino lehen, ataunera joango gara, hobeto esan da, Beltzulegi Borda da, jarraien ezagutuko duguna, Aralarren dago, Txinokirako bidearen aldamenean, izan ere hilaren 9an, enba sindikatuak antolatutako ongietorri baserria ekimenaren barruan, 30 baserrik ireki zizkieten ateak bisitariei bertako errealitatea ezagutu zezaten, eta Beltzulegin izan zen horietako bat begira. Aldea, ekaina horren artia, eguraldian gora bera, etortzen gara, eta nik antzutu arte ardi, hemen moitu gabe, ustela azken arte, hemen txe, eroten naiz, txagola. Arteko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera, gaurkoan bulegok orain gutxi argitaratutako bakarrik abestiaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu, horren bestez gustatuko zaizuelakoan, besterik ez du aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.8 atarian ondo izan eta bihar arte.